Kaixo, gaur maiatzak 17 asteartea, ongi etorri magazinera, betiko edukiak ikusten hasiko gara. Lehenik eta behin, efemerideak. Maiatzaren 17, baina 1810 urtea Sandro Botticelli pizkundeko 400ko Italiako margolari italiarra hil zen. 1804 urtean, Napoleon Bonaparte Frantziako enperadore izendatu zuen senatuak. Eta 1873 urtean, Rosalía de Castro idazle galiziarrak Cantares Galegos argitaratu zuen. Horregatik, hain zuzen, Galiziar letren eguna ospatzen da gaur. Eta 2009ko maiatzaren 17an, Mario Benedetti, uruguaiar idazlea eta poeta hil zen. Eta goazen lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 17 da asteartea. Hauek dira Iruñ herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Gurutze Gorriaren aurrean esku hartze sozialeko hitzarmenaren inpugnazioa salatu du LAB sindikatuak. Steilas eta ELA sindikatuek irakasleen konsolidazioa bermatzea eskatzen diote Nafarroko Hezkuntza Departamentuari. Bizitzaren erdiguneko zainketak eta politika publikoak Nafarroko gobernuaren zaintzarako itunak programaren apustua. Bideo batek frogatu du ahotsa.infoko kamerari baten aurkan udaltzaingoak jarritako salaketa falsoa dela. Nafarroko gobernuak foru erkidegoan bizi diren emakume afrikarren ahalduntzea bultzatzen du. Nafarroko 38 upaltegi probeinen parte hartu dute Alemaniako Düsseldorf hirian ospatzen den nazioarteko ardogintzako hitzordu nagusian. Nafarroko gobernuak €1.000.000 laguntzak emango dizkie toki entitatei transizio energetikora bideratutako jarduerak egiteko. Txibite lehendakariak Martzilan dagoen Exal enpresako unitatea eta prestakuntza zentroak inauguratu ditu. Iruñeko zenbait zubik bagituzte jada hirian dauden 8 xaguzar espezietatik 300 babes kutxak, argan insektuak ehizatzen dituztenendako. Arrotxapeako karbonila zentro komunitarioak Koborkiz udal programan parte hartzen dutenek diseinatutako birziklatze mini kontenedoreak izango ditu. Iruñako udalak Sarasate, Foruen plaza eta Konpaineren plazako eszenatokien ekoizpena zerbitzu teknikoak eta azpiegiturak lizitatzen ditu San Ferminetan. Maiatzaren 28an amaituko da berdintasuna sustatzen duten proiektuak egiten dituzten irabazi asmorik gabeko erakundei zuzendutako deialdirako eskabideak aurkezteko epea. Iruñeko udalak eta itxaropenaren telefonoak jarraibideak ematen dizkiete 75 urtetik gorako personei estresa kudeatzeko. Iruñeko udalak udaletxeko fatxada argiztatuko du neurofibromatosia dutenei laguntzeko. Orokietako batailaren 150. urteurrena eta Gurutze Gorriaren lehen ekintzak gogoraziko ditu Nafarroko artxiboak. Aste honetako agenda. Gaur asteartea 6:30 irakurle taldea elkartuko da Uharteko plazaldean Arantxa Urreta Bizkaiaren Hiru mirariak liburuaz jarduteko. Eta 7:30 Labagunean R. Bortz Marrak garaiaren erradiografia mugitu bat, bertso saioa Maialen Lujanbiorekin. Eta Totem Aretoan Lubaki taldearen kontzertua, 9:00. Bihar asteazkenean, 3 kortxe, azukre asko eta brandi gehiegi antzezlana ikusi ahal izango da Nafarroko Antzerki Eskolan 7:00. Eta ondotik, Sustrai Kolina, Maialen Lujanbio eta Julio Sotok bertso saioa eskainiko dute Zibibox Iturraman 7:30. Baita ere, Moises No Duermenen kontzertua Herriko Tabernan 8:00. Hortzegunean berriz, mintza praktika eskainiko du AEKak Kanpana, Laba eta Alegrian, 7:00 hitzordua.
Zazpietan baitere Tipularen sehaska kanta dokumentala ikusgai Uharteko kulturetxean. Eta Hortzilarean maiatzak 20, irakurle taldea elkartuko da Katakraken Marise Konderen Bihotza negar eta irri liburuaz aritzeko. Zazpietan. Txalatap, txalaparta eta klake ikuskizuna Zibibox sandu zelain, 7:30. Orkoienen Puro Relajao Maria Txien kontzertua 8:00. Eta larun batean, piztuta Euskal Kultur Begiradak zikloaren barnean, Euskal Mitologiako pertsonaien lantegia Jus Larrotxako Zibiboxean 11:00 ordu Horrez gain, Galarko Zendearen eguna ere izanen da eta programazio betea goizeko 10:00. Eta arratsaldean 7:30 Erretako Arimak musikala ikusgai Burlatako Kultur Etxean. Goazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasekin hasiko gara betiko moduan. Honakoa nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Gazteak urduriago, triste, haserrekorrago eta antsietatetsuago sentitzen dira pandemiaren ondoren. Osasun sailak finantzatutako inkesta batek agerian uzten du 43%k etengabeko umore aldaketak izaten dituela, eta erdia baino gehiago ez dela kontzentratzen lanak egitean. 24%k dio ez duela kalera irten nahi, eta 81%k dio denbora luzeagoan erabiltzen duela mugikorra. Argazkian zenbait gazte izozkia jaten belardi batean, eta izenburuan non dago udaberria. Apirila 0 azpiko temperaturarekin egin ondoren, maiatza azken hamarkadetako beroena bihur daiteke. Eta beste albiste batean, errege etxeak erregea zuritzen du, eta larun batean buelta prestatuko dio. Diario de Navarra, Nafarroako gazten erdien osasun mentalak okerrera egin du pandemiarekin, horixen jarri dute lerroburuan. Nafarroako Unibertsitateak, NUPek eta osasun publikoak 14 eta 24 urte bitarteko gaztei egin diete inkesta. Argazkian tren istripu baten ondorioak eta izenburuan tren talka Bartzelonan. Istripuak hildako bat eta 86 zauritu, horietatik 2 larriak, utzi ditu. Beste berri batean, PSN eta Geroa Baik talka egin dute orain behin-behinekotasuna murrizteko prozesuan. Nabarrasumak botere borroka bat ikusten du gobernu bazkideen artean. Eta Gara egunkarian, abortuaren erreforma gaztei itzultzen die erabakia jarri dute lerroburuan. Espainiako ministroen kontseiluak gaur onartuko duen zirriborroaren helburua emakumei zentro publikoetan haurdunaldia etetea bermatzea da, eta abortu aurreko hausnarketetarako 3 egunak kenduko dira. Beste lerroburu batzuetan, Osakidetzari propaganda uzteko eta negoziazietan hasteko eskatu diote. Suediak NATOri deitu dio, eta Errusiak esan du akatsa dela. Aliantzak Parisen euskal barrutietan disidentziak. Eta azken albiste batean, eraso LGTBI fobikoak 169 hazi dira Araban. Berria egunkarian, 2017tik hirukoiztu egin dira ikusgunen salatu dituzten eraso LGTBI fobikoak. Behatokiak ohartarazi du LGTBI fobia hitzetatik ekintzetara pasatzen ari dela. Transfobia handitu egin dela esan du ikusgunek, eta translegea tramitatzean sortu zen gorroto giroak bultzatu duela errandute. Argazkian berriz, Suediako lehendakaria eta izenburuan Suedia NATOra batzeko prest. Aliantzan sartzeko eskaera egitea onartu du parlamentuak. Estokolmok Finlandiari itxarongo dio, galdea elkarrekin egiteko. Beste lerroburu batean, AEBek atzerriko talde terroristen zerrendatik kenduko du ETA. Eta bukatzeko Euskal Herria irratia. Albiste nagusian, sutea Zuriza tabernan, Iruñean. Nafarroako suhiltzaileen iturriek
baieztatutakoaren arabera, pertsona batek su eman dio koltxoi bati tabernaren artean eta garrak barruraino edatu dira. Ez da inor zauritu eta kalte materialak ez dira oso larriak. Berri gehiago ere, ostiralean abiatuko dira Iturramako jaiak, kirolari ezagunen eskutik, eta bukatzeko, egungo garaien erradiografia mugitu bat aurkeztuko du gaur Maialen Lujanbiok Iruñean. Bertsolari hernaniarrak 7:30 taularatuko du bertsolaritza, errezitaldia eta performantzea uztartzen dituen ikuskizuna. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteartea eguzkia izango da jaun eta jabe eta uda giroak jarraipena izango du. Goizean hego haizea indartuz joango da eta mendebaldean bolada gogor batzuekin ibiliko da. Arratsaldean kostalean brisa sartuko da. Temperatura maksimoak 29–30 gradu ingurukoak izango dira eta zenbait lekutan gaurkoa atzoko baino egun beroagoa izango da. Egunaren zati handi batean, zerua oskarbi egongo da, arratsaldetik aurrera goi hodei batzuekin. Asteazkenean ezegonkortasuna areagotu egingo da. Egunaren hasieran eguraldiak ildo beretik jarraituko du eta goizean eta arratsaldean hasieran giroa eguzkitsua izango da. Temperatura maksimoak igo eta 30 gradutik gorakoak izango dira. Arratsaldeak aurrera egin ahala bero hodeiak garatuz joango dira eta arratsaldeko azken orduetan eta gauean han-hemenka ekaitzak jo dezake. Hego haizea ibiliko da. Arratsaldean, kostaldean ipar-mendebaldera zakar egin dezake eta bolada gogorrekin ibil daiteke. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Berriobeitin 2022ko udako haurrentzako hiri kanpaldietan onartutakoen zerrenda ikusgai dago webgunean. Eta horretaz gain, jakinarazi dutenez Berriobeitin euskararen eguna ospatuko dute, ekainaren 4 eta hartarako egun osoko egitaraua prestatu dute dagoeneko. Eta Berriozarren bihar arratsaldeko 6etan hastapen mailako ikasleek ipuin musikala egingo dute musika eskolan. Eskolako txikiek kantuan eta antzeztuz parte hartuko dute. Eta maiatzaren 26an pentsamenduak eta osasun mentala hitzaldia egonen da arratsaldean. Hitzaldi horretan itxaropenaren telefonak osasun mentalaren pentsamenduen kalitateak duen garrantziaz hitz egingo du. Eta bukatzeko maiatzaren 28an egitarau bete-betea Berriozarko eguna ospatzeko. Jarduera goizeko 11etan hasiko dira Eguzki plazan. Eta Burlatan maiatzaren 18an eta 19an integrazioari buruzko eskualde biltzarra eginen da Burlatako kultur etxean. Europako ekitaldi horren herri anfitrioia da Burlata, eta Burlatak kultura aniztasunaren kudeaketan duen esperientzia Europako beste herri eta eskualde batzuekin partekatuko du. 2022ko udako hiri kanpaldiak horrez gain aurkeztu dituzte. 3 eta 12 urte bitarteko aurrei, 2010 eta 2018an jaiotakoak beraz, zuzenduak daude. Adinaren araberako taldeak eginen dira, gaztelaniaz zein euskeraz. Bertzalde, toki ogasunei buruzko foru legean eta zerga bilketako erreglamenduaren ezarritakorekin bat, jakinarazten da 2022ko ekainaren 19an, amaitzen dela lurralde kontribuzioaren 2022ko urteko likidazioaren eta 2022ko lehen 6 hilekoko pasabideen tasaren lehen zatikatzeari dagozkion kuotak borondatez ordaintzeko aldia. Eta agendan ezartzeko, ginkana minimonis antolatu dute maiatzaren 21an Bortz eta Erdietan Gaztelekun Burlatan. Eta musika urteko musika ziklo berria
nazioarteko banda estatubatuar handi batekin hasiko da, The Stepwater Band, maiatzaren 22an. Eta Iruñean maiatzaren 28an amaituko da berdintasuna sustatzeko proiektuak egiten dituzten irabazi asmorik gabeko erakundei zuzendutako deialdietarako eskabideak aurkezteko epea. Deialdiak 149.000 euroko zuzkidura du, eta 2 modalitateetan banatzen da, proiektu bakoitzerako eskatutako aurrekontuaren arabera. Eta Iruñak eskola ingurune seguruen bere plana azaldu zuen joan den astean Segovian egin zen mugikortasun eta haurtzaro 10. mintegian. Next Generation EU funts Europarrek finantziatuta auzo guztietako 60 ikastetxetan jarduerak egitea aurre ikusten da. Eta bestalde, udalak udaletxeko fatxada argituko du neurofibromatosia dutenen omenez. Maiatzaren 17an eta 22an, urdin eta berde koloreak alterazio genetiko horiek adierazten dituzten 2 gaixotasun mota gogoraziko dituzte. Eta udalak Sarasateko Foru Plazako eta Konpainiako agertokietako ekoizpena, zerbitzu teknikoak eta azpiegiturak lizitatu ditu Sanferminetarako. Era berean, txupinazoa, entzierroak edo udaletxeko protokolo ekitaldiak bezalako ekitaldien soinuztatzea lizitatu da baita ere. Azkenik, Karbonilla de la Rotxapea zentro komunitarioak birziklatzeko mini edukiontziak izango ditu. Cowork Kids udal programaren parte hartzen dutenen eskutik diseinatuak. Cowork Kidsek jardueretan landutako garapen jasangarriko helburuei barrenean kokatzen den ekimena da. Hauxen dena gaurkoz magazinean, astearte honetan, bihar ere hemen egongo gara.
Audio Jungle. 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 Audio
Audio Jungle. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.